Gipuzkoako Foru Aldundiak badu plan bat, 2016 urtean urtarrilean onartu genduena, eta plan horren baitan Gipuzkoako udal guztietarako lankidetzan eskaintzen dugun plana bizikidetza lantzen deiturekoa dugu. Bilera honen asmoa da 2500 biztanle berako udalerrien gana zuzentzea, eta kasu honetan Tolosaldeko udalerri, 23 udalerri konbokatu ditugu, eta azaldu nahi dieguna da bizikidetza lantzen programa honetan zertan datza, bildo nagusi dituena kolaborazioan edo elkarkidetzan udaletxeekin eta partekatzeko, eta udalerri hauei eskaini nahi dieguna da kolaborazioa, eta baita ere mikroekintzak ze bakegintzaren inguruan eta bizikideratzen inguruan ze mikroekintza eskaintzen dizkiegun. Azkenian gertuko eragileak, hau da udalak, instituzioak diran baraginkorrenak bakegintzari dagokionez, ez? Eta herri txikietan hoben iristen diren lidertza duten pertsonak edo politikariak udaletxetan dauden ordezkariak dira, beraz lagun izan nahi ditugu proiektu honetan. Alde batetik lehenik eta behin eskatzen duguna da akordio politikoa sustatzea, honek ez du esan nahi euneko unean ados egon behar diren ordezkari politikoak, baina bai elkarrizketa bultzatzea bakegintzaren inguruan, beste bat herritarren arteko foro bat edo bultzatzea, memoria, biktimak bergizarteratzea eta giza eskubideetan hezkuntza dira guretzako ildo nagusienak. Oraingoz erantzun oso positibo izaten ari gara, hau da bigarren bilera handia egiten duguna udal txikiekin, baina aurreko aurten eta aurreko urtean ibili naiz herri udal pixkat handiagoen gana jotzen, beraien lankidetza eskatuz eta gurea eskainiz honelako programak martxan jartzeko, eta dagoeneko dira 23 udalerri programa horiek martxan dituztenak. Guztira 470.000 biztanle baino gehiago biltzen dituen udalerriak dabiltza bizikidetza lantzen programa honetan.